Hau txiki, kueto prez! Bai! Kaixo lagun. Kueto eskolako ikasleak gara eta hau da gure podcasta. Goazen hastera! Kaixo gaizka, zer moduz? Justo gaur ez naiz ondo sentitzen. Seguru hori gastroenteritisaz dela. Ideia bat bururatu zait, 4. mailakoek medikuntza proiektua landu dute. Nahi duzu galdetzea bitxikeri batzu zuri emateko? Bai, Una, Sarai, Luai eta Eli etorri dira hau kontatzeko. Urdailean sartu ahal dira litro bat edo litro erdi janari. 7 egun egon algara jan gabe, baina bakarrik 48 ordu edan gabe. Egunero, litro bat edo litro bat eta erdi listu gurina sortzen dugu. Digestio aparatua joaten da ahoti euskerara. Heldu batek 500 kilo elikagai inguru iristen ditu urtean. Egunero 1,5 litro listu ekoitzen dira. Estegorria 25 zentimetro ingurukoa da. Muskuloak uinetan oskultzen dira elikagaiek estegorrian aurrera egin dezaten. Eskerrik asko gaur parte hartu dutenen lagunei eta txalo bero bat haientzat. Ni aski entzuteagatik.